Bai, arratsalde on, entzuten zait? Bai? Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuegu gaur Kutxa Kultur Plazara hurbildu zareten guztioi. Baita ere etxetik streaming bitartez konektatuta zaudeten guztioi. Eta, bueno, DIPC-tik etorri zaigun Ricardo Díez Muñoz zuzendariari eta bereziki gaur hitzaldia emango duen Mairia Intxaustegiri. Eskerrik asko bioi. Bai. Beno, bai Kutxa Fundazioak, bai DIPC helburu amankomunak dauzkagu. Adibidez, dibulgazio generalistaren bitartez lortu nahi ditugun helburu batzuk. Gazteengan bokazio zientifikoak sustatzeko modu bat dela uste dugu, baita ere zientziarekiko grina gizartean mantentzeko modu bat, eta gizartean baita ere espiritu kritikoa piztu eta berpizteko modu bat. Horietaz gain, uste dugu genero berdintasuna eta hizkuntza berdintasuna bermatzeko bide bat ere badela dibulgazio generalista. Ildo honetatik duela urte batzuk DIPC eta Kutxa Fundazioa hasi ginen hitzaldi zientifiko generalistak antolatzen. Duela 2 urte, 2019an, forma borobilagoa eman eta izen bat emateko erabakia hartu zen, eta hortik Zientzia Kutxa eta gaur edukiko dugun hitzaldia. Pasa den urtean badakizu ezin izan genuela ospatu, baina aurten, indar berrituta gatoz eta formatu misto honekin. Eta, besterik gabe berriro ere mila esker denoi etortzeagatik eta D I P C-ko Nora Gonzalezi emango diot hitza, bai Maria Intxaustegi, bai bere hitzaldiari aurkezpena emateko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Iñigo, harrera hitz hauengatik eta, nik ere D I P C-ren izenean, eskerrak eman nahi dizkizuet gaurkoan hona hurbildu zareten guztiei eta etxetikan ere streaming bidez jarraitzen duzuenoi. Iñigok esan duen bezala, guk urteak daramatzagu Kutxa Fundazioarekin batera, gaurkoa bezalako divulgazio hitzaldiak antolatzen eta egia esan, orokorrean publikoaren erantzun onarekin oso pozik daude eta gogotsu, ekimen hauekin aurrera jarraitzeko. Zientzia Kutxa, gen bidaiaria zikloko bigarren hitzordua da gaurkoa, eta, dakizuenez azken urtean, pasadan urte honetan, ez dugu bidaiatzeko aukera gehiegirik izan, konfinamendua dela eta, gutako asko eta asko irrikitan gaude, ez? Berriz ere paraje berriak ezagutzeko, berriz, abiatzeko leku berri horiek ezagutzera, ez, eta bidaiatzera. Horregatik ziklo honetan parte hartzera gonbidatu ditugu profil bidaiaria eta esploratzailea duten, hizlariak. Horrela, gure helburua da zuei, hemen zuen eserlekuetatikan, aukera ematea gonbidatu hauen eskutik bidaiatzeko eta, bereziki mundua begi berriekin ikusteko eta, begirada zientifiko batekin begiratzeko. Zientzialariek identifikatuta omen daukate bidaiatzeko zena pizten duen gen bat, eta, dudik ez daukat, gaurko gure gonbidatu Maria Intxaustegik gen hori edo sena hori oso aktibatuta daukala. Bera da, itsaspeko arkeologa, historialaria, barku kapitaina, buzo profesionala eta espedizio gida. Eta, jakinez beteta eta itsasoarekin maiteminduta, beren lehendabiziko ikerkuntzak aro modernoko itsasontzi ondoratuekin lotuta daude. Gerora buzo profesionala bilakatu zen, hain zuzen ere itsaspeko arkeologian, aritzeko, eta mundu osoan zehar ibili da urrazpiko ondarea aztertzen. Bestalde, Euskal Herriko Unibertsitatean doktoregotza bukatzen ari da Habanako hemezortzigarren mendeko ontziolari buruz. Ikasketak ordaintzeko Mariak kapitain titulua eskuratu zuen eta profesionalki nabigatzen hasi zen. Eta geroztik belauntzi handiekin ibili da, batez ere itsaso australean aro modernoko espedizioak aztertzen. Gaur egun, Bark Europa hemeretzigarren mendeko bergantiñean ari da lanean, Antartikako espedizio gida bezala. Eta gaurko hitzaldian guk berarekin hegoalderantz egingo dugu bidaia 19. mendeko bergantin honetan. Malvinas edo Falkland uhartetatikan Antartikaraino eramango gaitu Maria Intxaustegik bere espedizio gida lanak eta ikerkuntzak azaltzeko. Gainera gaur oso egun berezia da, egutegian, gaur ospatzen baita 60. urteurrena Antartikako tratatua sinatu zenetik. Bestalde, Mariaren hitzaldia eta gero, iaz Mariari eta bere barke Europako eskifaiari, konfinamenduak harrapatu zien itsasoan, eta erabaki bat hartu zuten Ushuaiatikan Herbehereetara iaz, garai batean bidaiatzen zen bezala, eskalari gabe eta haize oialekin bakarrik lagunduta, bueltatzea. Ez, bueltatu behar izan zuten bidai luze horretan Atlantiko guztia zeharkatuz. Orduan Mariaren hitzaldia eta gero, eta berari egin nahi dizkiezuen galderak eta gero, esperientzia hori kontatzen duen dokumental bat, The Voyage dokumentala ikusteko aukera ere izango dugu. Eta orain bai, Maria Intxaustegiren hitzaldiarekin uzten zaituztet, 19. mendeko belaontzi batean bizi, esploratu eta ikertu. Maria. Eskerrik asko. Arratsalde on guztioi, mila esker gonbidatzeagatik hitzaldi honetara, niretzat gustu bat da hemen egotea, Passion for Knowledge, beste ekitaldi eta hainbat eta hainbatetan hor radarean egon naiz, entzule bezala, eta momentua iritsia aurkezle izateko garaia. 19. mendeko belaontzi batean bizi, esploratu eta ikertu. Horrek, nire bizitzaren ataltxo bat bakarrik, deskribatzen du. Beste bat itsasazpian dago. Itsaspeko arkeologa naiz, urtero 45 hilabete eta beste 45 hilabete nabigatzen dut mundu osoan zehar. Azken finean, ikerlariak pasioarekin mugitzen gea, dibulgazioarekin mugitzen gea, eta beste ikuspuntuak dazkagu buruan. Goazen buelta bat ematea horri buruz. Adibidez, hau da, guk ezagutzen dugun mapamundi ospetsuenetariko bat, ez da? Denok erreferentzi normala daukagu mapamundi bezala. Kontuan hartzen baldin baduzue nun dagoen erdigunea, erdigunea Europan dago, eta zentzu bat dauka. Zergatik erdigunea Europan? Lehendabiziko kartografoek Europakoak zirala. Juan de la Cosa Espainian, Amerigo Vespuccio Italian, Frantziakoak, Ingalaterrakoak, hasi ziren proiekzio bat egiten aro modernoan, lehendabiziko portugesak Afrikarekin, gero espainolak Amerikarekin, gero portugesak baita ere, pixkanaka, pixkanaka proiekzio bat eratu zan gure munduari buruz. Baina hori ikuspuntu bat da. Eta hemen ikuspuntua ikusten duguna da gu europarrak erdialdean gaudela eta lurra, gure planeta, garrantzitsuagoa dela ura baino. Baina beste batzuk, arraroa geanak, beste ikuspuntu bat daukagu. Hau da, 1942an Spilhaus ozeanografoak egin zuen proiekzioa. Proiekzio honetan, ni, askoz ere identifikatuagoa sentiarazten naiz. Hau zein da? Hau da, itsasoaren proiekzioa. Hau da, planeta urdina barne garrantzitsua. Antartika bere neguan zehar, bere dentsitatea bikoiztu egiten du. Eta bere udaran murrizten du. Nola murrizten du? Izotza urtzen. Eta urtzen danean, izotz guzti hori itsasora joten da. Horregatik, gazitasuna, gaza duen gure, ur gazia ekilibratzen da. Eta horrek esan nahi du, adibidez, Antartidari esker guk Bizkaiko golkoan korrentea dazkagula euriarekin, gure Euskal Herria berdea eginez, edota Sahara arloan geroz eta desertifikazio gehiago dagoela. Antartida nahiz eta urrun dirudi oso gertu dago gugatikan, zeren itsaso guztia, ozeano guztia konektatuta daude. Eta neri hori, Asko gustatzen zait. Itsasazpira joango gera orain, Euskal Herriran bueltan, eta azalduko dizuet nere bizitzaren 5-6 hilabete jakiteko zergatik hasi nintzen Euskal Herrian orazpian eta Antartidan bukatu nun. Itsaspeko arkeologia. Beno, ez da oso zaila ulertzea, nahiz eta jende askok neri galdetzea. Aizu, baina hori oso arraroa da, ez dut inoiz aitu holako lanikan, ez? Eta nik esaten dut, bueno, baina zuek arkeologoak ezagutzen dituzute, ez da? Bai, noski horiek bai. Pues gauza bera da, metodologia berarekin bakarrik itsasazpian, zientzialariak gea, ondarea ikertu eta babesten dugu, baino itsasazpian. Nola? Bueno, ba, a ber, ja, oso ondo. Eskabazioak egiten, indusketak egiten. Hemen ikus dezakegu arkeologo pare batzuk lan egiten, ni ez dakit zein naizen, egia esan. <laughs> Eta dazkagu zuloak, dazkagu kuadrikulazioak, materiala hartzen ari dugu. Eskabazio hau, orain dela urte pare batzuk egin genuen, Bajo de la Campanako meategian hain zuzen ere, Kartagenan, Murtziako probintzian. Eta hau oso interesgarria da. Zeren hau izan zan itsasontzi gabeko itsasontzi baten eskabazioa. Eta hau nola da posible? Kargamenduari esker. Kargamendu hau sakabanatuta zegoen hemengo fonduan. Baina itsasontzia material organikoez eginda dago. Horrek esan nahi du Mediterraneo aldean bizitza beteriko itsaso batean mikroorganismoak material organikoa, zera, ola, hezurrak eta abar jaten dituzte. Orduan desagertzen dira. Baina zeramikak eta hainbeste material asko ez. Eta hor ari ginen aztertzen. Egun batean, 20 marfilezko letagin elefantezkoak aurkitu genituen. Eta esan genuen, jo, hau bombazo bat da. 20 horiek hartu genituen kontu handiarekin, zeren bagenekigun oso oso zaharra zala. Oraindikan ez ginen ados ze garaikoak, erromatarrak, greziakoak, akaso zaharragoak dira. Bueno, material hori hartu genuen eta kontserbazio lan eskisito batekin marfilezko letakin bat, inskripzio bat zekan. Eta orduan ikusi genuen, ostras, inskripzio hori alfabeto fenizioa zan. Horrek esan nahi du 8-7 Kristo aurretik garren mendekoa zala. Bueno, ni gauza batzuk bati, bueno, gauza batzuk dazkizkit, beste askok ez, orduan adituei deitzen diet. Turkiako aditu bati deitu genion, hain zuzen ere, alfabeto fenizioan espezializatua. Eta berak esan zigun, hau bodastar esan nahi du. Bodastar, Tiro familiako merkatari garrantzitsu bat zan. Eta itsasontzi honek seguraski 7. Kristo aurretik 7. mendekoa da, eta Tiro Libanotik Espainiaraino iritsi zan merkataritza egiteko, zeren oso familia potente bat zan. Ostras, bale. Horrek esan nahi du, Kristo aurretik 7. mendean feniziarrek jadanik linea merkantil oso bat zekatela punta batetik besteraino. Nabigazio aldetikan hori erreboluzio bat da. Zeren garai hortan, gabez nabegatu behar zuten, eta abar, eta abar. Baina gero beste material bat aurkitu genuen. Eta material hori igual zuentzat, eta zianen niretzat baita ere, ez zan oso esanguratsua. Berunezko plantxak. Esaten duzu, bueno, pues bai, balio ekonomikoa dakate, baina berunezko plantxak ez dira oso garrantzitsuak. Ez dare, analisia egin genuen, eta berunezko plantxa horiek Galiziatik etortzen ziren. Hain zuzen ere, Koruñako tokitikan, meategiete. Horrek zer esan nahi du? Ba, Kristo aurretik 7. mendean jadanik, Hispania osoan, penintsula osoan, zegoela sare merkantil garrantzitsua nun oso normala zan, Galiziako berunezko lingote bat Murtziaraino iristea eta Tiroko merkatari itsasontzi batek Murtziaraino iristea, hori erostea eta bueltatzea. Horrekin zer esan nahi dut? Hau guztia Profesionalak egiten dugula. Eta ez duela balio bakarrik urperatzailea izatea eta pasioa izatea arkeologiari buruz. Pasioa baldin badaukazute, irakurri liburu bat, etorri hitzaldi batera, baino horregatikan guk analisi asko eta laborategiko lan asko egiten dugu. Hau da, itsasontzi gabeko itsasontzi indusketa bat. Baina orain joango gea nik maite ditudan eskabazioetara. Aro modernoko itsasontzi eraikuntza. Hain zuzen ere, Baltiko itsasoan Suedian, 17. mendeko Mars itsasontzi ondoratua da. Hemen ikus daiteke hau urpekari bat dala, eta beitu ze kontserbazio, egoera ikaragarria. Uste dut, hemen hotzetaz maitemindu nintzala. Konturatu nintzan, hotzarekin gauzak hobeto kontserbatzen zirala. Normalian, bai Mediterranean, bai hemen Kantaurian, Karibe aldean, ia, munduko toki gehienetan, mikroorganismoak materia organiko guztiak jaten dituzte. Eta, 6%, 8, batzutan 10eko portzentaia bakarrik aurkitzen dugu itsasontzi ondoratuei buruz. Eta hemen daukagu 100%. Izugarria. Zergatik? Hotzak kontserbazio lan polita egiten duelako. Eta, Suediatik beste toki askotara joan nintzen, Australia, Florida, Texas, hau da nire laneko gisa, zer desberdina ikusten duzuten moduan, baina beharrezkoa. Eta gaur egun, erabaki nuen Euskal Herri mailan geatzea. Zergatik? Konturatu nintzalako Euskal Herri mailan ez zegoelako ikerkuntza asko itsaspeko ondariari buruz, babestu behar zalako, eta esfortzu bat behar zula eta merezi zula. Beraz, gaur egun nahiko harro nago esateaz. Urpeko ondarea proiektu transfronterizoa zuzentzen dudala nire kide batekin, guk egiten duguna proiektu horretan da, iparraldea eta hegoaldea, Txingudiko badian historia orokor bat eratu, baino kideak bezala, bai Frantzia eta bai Euskal Herria batera. Bestalde, formakuntza eta divulgazioa gizartean, bai ofizialki, adibidez ertzainarekin, poliziekin, nola babestu ondarea, zer egin, zerrek esaten nuen, ondarearen legedia eta abar, eta gero baita ere, urpekariei, interesatuta dagon jendearekin, zergatik? Zeren ezin baldin baduzue ikusi gaur egun teknologia daukagu zuek hori ikusteko eta jakiteko hor bertan itsasazpian ondare bat daukazutela guztiona dana. Azkenik, diputazioarekin hasi gara, proiektu eta lan asko egiten, baina momentuz, sekreto de sumario da, ezin dezakegu ezer aurreratu, baino adi egon egunkarietan eta gure berririkan konturatuko zeate. Hau da urazpian nagoenian, baino urazpitik laborategira nijoa. Eta laborategitik dosierrak eta hainbat artikulu idatzi behar ditut. Hau da, nere bizitza akademikoa. Eta gustatzen zait. Baino neri beti rock and rolla baita ere gustatu zait. Eta orduan nere beste aldea asko sustatu dut. Hau da, espedizioena. Presentatuko dizuet nere bigarren etxea. Zuekin, Bark Europa. 19. mendeko bengartina, Hamburgon eraikitakoa, eta Holandako gobernuak erosi zuen, mastak berritu, bela guztiak ipini, eta munduan zehar bidaiak egiten hasi diren. Bidaiariak eramaten ditugu, hau da, zuek gorrian sar zaitezket, eta ingelesa baldin badakazute, gurekin etortzen zeate. Urtero, Antartidara joten gea, eta bai Atlantikoa, bai Pazifikoa, espedizio asko eta desberdin egiten ditugu. Tripulante profesionalak dira, zuk hor lanean egiteko profesionala izan behar zea, eta hiru motatakoak daude. Nabiganteak, zera kapitaina, ofiziala, marinelak, gero sukaldariak, eta gero, tipo xelebre eta ero batzuk diranak Espedizio gidak. Eta noski hor nago ni. Zer egiten dugu espedizio gida bezala? Espedizio gidak mastetara igotzen gea belak sartzea edota belak botatzea, bisitariei eta bidaiariei irakasten diegu itsasontziaren historia, zer nolako nabigazioak, ozeanografia, zer nolako txoriak edota baleak ikusten ditugu, eta gero Antartidan eta toki esanguratsuetan gaudenean, zodiak hartzen ditugu eta abenturara goaz, egun osoan zehar glaziarrak, pinguinarak ikustea, albatroseko koloniak aztertzea, eta abar, eta abar. Horrez gain, laguntzen dugu organizazio desberdinetan monitorizatzen bai, toki historikoak edota, toki, ingelesez ez, ateratzen zait, toki biodibertsitate, ez, delikatuetan dauden animaliak eta abar. Lehengo urteko abentura kontatuko dizuet, ikusteko ea ze moduko, bidai normala dan, gure bizitzan bark Europan aritzea. Falklands eta Antartida. Falklands edo Malvinas. Ez naiz sartuko konflikto belikoan, ni konflikto ekologikoan bakarrik interesa daukat eta historikoan justu kasu hortan. Zuek Malvinas edo Falklands pentsatzen duzunean, normalian daukazute ideia, leku hotza, leku iluna, eta agreste modukoa, ez da? Ez duzute inoiz pentsatuko holako hondartza polita dagonikan, edota ur turkes kolorekoa, berdea, behi eta ardi askorekin, biztanleria Ingalaterrakoa da, perfect British accent, are gehiago, English breakfast, tearekin, pastitxoekin, danekin, loretxoak dazkate bere jardinetan, eta esaten zu, jo, pues, a ze toki kuriosoa den. Esate duzu, hori, adibidez, hondartza hau, hau Kontxa edo Ondarreta izan leike. Bueno, desberdintasun nabariena pinguinoa dira. Momentuz hemen honea ez dira iritsi. Ura normalean 5-6 gradutara dago, temperatura Falklanden inguruan 10, 12 gradutara udaran. Eta pinguinoz eta albatros beterik dago. Pinguinoak aztertzen ditugunean, beti uzten ditugu toki eta metro asko, beraiek bere konportamendua egiteko gu molestatu gabe, eta bere haien konportamendua aztertzen dugu gero report edota dosierre bidaltzeko, aztertzen dituzten erakundeei. Adibidez, kasu honetan ikusi genuen beraiek kuadrilletan joten diela, hauek dira Gentoo, penguin, eta hemen dago, nagusi bezalakoa, nagusia sartzen baldin bada, denok korrika eta presaka jungo dira beraren atzetik. Baina bera bat batean ideiez aldatzen baldin badu, eta askotan aldatzen zuten, korrika eta presaka denak atzea. Guk uste genuen, pinguino hua bezala, horiek erotuak egongo ziala. Ez da pentsatu ere. Gauza zan, eta guk ez ginen konturatu, urazpian foka bat zegoela. Eta foka hori itxaroten zegoen pinguinoak sartzea gosaltzeko. Eta pinguinoak bazekiten. Ezin zuten ikusi, baina nabaritzen zuten. Horregatikan horrela jolasten zuten denbora osoan. Hori guk jakin genuen, 2 ordu eta piko han igarotzerakoan pasiatzen, argazkiak hartzen eta aztertzen beraien konportamendua. Zorte asko eduki genuen lehen urtean. Hau da Steeple Jason. Steeple Jason ipar-mendebaldean dagoen bi uhartetxo txiki dira. Oso, oso, oso zaila da hara hurbiltzea. Ez dago inungo gotorlekurikan eta beti itsaso zakarra dago. Momentu aproposean egon behar zea. Eta gu, zorionez, momentu aproposean iritsi ginen hara. Eta lehendabiziko aldiz, Steeple Jasonera lortu genuen desenbarko bat egitera. Zergatik da hain ospetsua Steeple Jason? Steeple Jason, Mead Brownen edo Albatros de Ceja Negraren erreinoa da. 200.000 baino kide gehiago daude hor aldi berean Irla batean bakarrik, umeak egiten eta hazten. Horrek esan nahi du albatros horren populazio ia-ia osoa, laurogei, bueno, 80% baino gehiago hemen bizi direla. Eta hauek dira gure laguntxoak. Hemen, arratzarekin ikus dezakegu. Zorionez, Falklandsetan albatrosak babestuta daude, zorionez. Beste albatros batzuk, adibidez, Wandering albatros, edo albatros errante, hego batetik beste hegotara 3,5 metro neurtzen dute. Oso handiak dira. Hain handiak dira, ze asko bizitzen dute. Badago Wandering albatros bat, South Georgian, beste irla batean, emea, nun 75 urte eta goraka bizirik irauten duela. Eta hori identifikatuta dago. Albatros eme horrek 60 kume baino gehiago izan ditu bere bizitzan zehar. Eta aurten 76 urte beteko ditu. Eta, bueno, aurrera momentuz. Albatrosak, niretzat, hau pertsonala da, baina niretzat albatrosak oso hegazti berezia dira. Mundu osoari zehar bueltak ematen dizkiote urtero, inongo arazorik gabe. Guk Drake, itsasertzean kristonak pasatzen ditugu 5, 6, 7 metroko olatuekin, haize boladak izugarriekin, eta beraiek gure alboan daude. Hor, dantzatzen, kamikaze moduan akrobaziak egiten, kaixo esaten omen dute, ez oso gertu pasatzen dira. Eta, bueno, nahiz eta zientzialaria izan, guk marinelen artean, tradizioa dago, mitologia dago, nun esaten den albatrosak dirala, itsasoan hildako marinelen arimak berriz itsasoratzen diela albatros moduan. Orduan, bueno, asko maite dugun, ez, eta kontrolatzen dugun hegazti bat da. Falklands edo Malvinasetikan 2 aste igaro genuen, hori, bueno, fauna eta flora guztia deskubritzen, azaltzen, bisitariekin, erakusten, eta abar, eta abar, eta hortikan hegoaldera. Azkeneko besarkada eman genion ur bare-bareari, eta, bueno, eta festa hasi zan. Eta ur pixka bat edango dut, eta jarraituko dugu. Ez zeate animatzen? A ber, bai. Drake, itsasartea. Hego Amerikatik Antartidaraino 500 mila nautiko, 800 kilometro, gutxi gora behera, babesten duen itsasartea. Nahiko potentea, oso, oso arriskutsua nabigatzeko. Egiten duzuna jakin behar duzu, basikamente. Eta, bueno, guk oso espertoak gea, esperientzia handikoak, eta badakigu nabigatzen belekin. Eguraldi ona baldin badago, 3 egun. Eguraldi txarra, 5 edo 6 egun. Bisitariak ez dute oso ondo pasatzen, ulergarria da. Orduan, claro, kasu horietan bakarrik profesionalak gaude kanpoan, maniobra guztiak egiten. Baina zuek holakorekan pentsatzen baldin baduzu, arriskutsua dala, deserosoa dala, profesionalak ikusten baldin badituzu, hau da Natalie, nere Ingalaterrako kide bat, maniobra bat egiten ari duela, baina hor atzean sukaldaria dago. Kafetxoa hartzen, esanez, jo, ze egun polita bulegoan gaur ere bai. Eta esatezu, pues akaso hau da toki okerrena egoteko, ez, Drake itsasertzean. Ba ez. Toki arriskutsuena eta deserosoena nire tokia da. Hau. 37 metroko mastak dira. Kriston hotza egiten du, bai gauez eta bai egunez lan egin behar dugu hor goian, zeren guk belekin dana tradizionala da. -15 metroko, -15 graduko temperatura daude, Gauean zehar, batzutan granizoa dakagu, kaskabarra, batzutan baita ere, izotza kendu behar deu, ez, hola, pikatzen, eta, bueno, nahiko festivaleroa da. Baina polita, bisitariak ez dute hau egin behar, bakarrik profesionalak, bazpare. Beti dator eguraldi ona, ekaitza amaitu ostean, ez da? Eta zuek ikus dezakezute nola bidaiariek timoia eramaten dute. Horrela guk maniobra zailak egin ditzazkegu eta hitzaldiak prestatu edota monitorizazio lanak egin laguntzen organizazio hauetarako. Eta 3 edo 5 egun pasatzerakoan, ja, kalma etortzen da. Eta izotza, txuria, Antartidara iritsi gira. Eta ja jendea, pozez beterik, gu ere bai lehendabizikoak, zeren gu blai gaude nekatuta, eta guretzat espedizio gidentzat, oain bizipoza etortzen da, ez? Benetazko rock and rolla. Zer ikusten dugu Antartidan? Izeberren artean nabegazioa, hau izeber tabularrak dira, izeber tabularrak bakarrik Antartidan daude, zeren plataforma kontinentatikan, pum, hausten dira. Hauek ez daude Artikoan, desberdinak dira. Oso arriskutsuak dira, zeren kilometroak eta kilometroak neur daitezke. Eta gu nabigatzen dugunean, kontuan eduki behar ditugu nun dauden izeberg tabular handiak, zeren harrapatzen baldin bagaituzte, igual ezin gea atera. Kilometroak eta kilometrozko luzera dutelako. Baina, bueno, nahiko onak gera gure lanean. Hau da leopardo foka bat. Leopardo fokak oso divertigarriak dira, zeren kuriosidadez beteta daude. Zodiekin gaudenean rekontuak egiten edo bidaiariei gauzak erakusten, hurbiltzen dira motorrak burbujak egiten ditulako. Eta claro, hurbiltzen diranean, burbuilak hasten dira hozka egiten. Eta gero zodiaka begiratzen dute. Eta zodiarekin kuriosidade asko dakate. Eta nik ez dakit zuek txakurra ez duten, baino nik txakurra dakat, eta nire txakurra bezala, animaliek kuriosidadea dakatenean ahoarekin investigatzen dute. Horrek esan nahi du, holako haginek zodia hasten dela, saiatzen apurtzen. Guk saiatu behar gea, horri ez uzten. Orduan beti gaude gatazkatxo batean, oso interesgarria eta, oso polita bisitariak, argazkiak egiteko. Gero, a ber, kaixo, ya está. Ah. Bueno. Holako boteak eramaten ditugu. Zergatik? Zeren hemen nago ni, botea eramaten bisitariei, hau da gutxien kontaminatzen duen turismo mota. Guk belaz juten gera, guk baita ere mikroorganismoak eta mikroplastikoak askotan samples edo froga laginak hartzen ditugu ikusteko ea nola dijoan baita ere mundu korronte mailan Antartidara kontaminazioa eta mikroplastikoak agertzen, eta hauek izaten dira beti, gutxien kontaminatzen duen botea. Esan behar dut, kasu honetan, argazki honetan, pinguinotxo hura, horrela bukatu zula. Normalian aldrebes ipintzen ditut, baino uste nun igual ume bat etorriko zala, eta orduan nahiago nun, aldatzea tokiz, baino azken finean natura natura da. Eta bizitza eta heriotza han, joku normala da. Guk ezin dugu han eragin, gu gonbidatuak gea, eta hori oso argi eduki behar dugu denbora osoan. Leopardo fokak oso territorialak dira, adibidez, eta izotzan bizi dira. Ez zaie gustatzen jotea lurrera, baizik eta, hor izotzan zehar aurki daitezke. Eta, nola ez, pinguino ospetsuak. Zergatik ipintzen dut argazki hau? Ez da oso esanguratsua pinguinoena, baizik eta jendea Antartidara joten danean beti galdezka daude pinguino enperadore bila edo pinguino errege bila. Eta aldiz neri asko gustatzen zait beste espeziei, beraien denbora eta beraien garrantzia ematea. Hauek dira Adelia pinguinoak. Adelia pinguinoak kontsideratu daitezke Antartidako punkiak. Zeren hauek dira espezie bakarra nun beste espezieak defendatzen dituzte erasoen kontra. Badaude, bueno, eraso naturalak, leopardo foka, giant petrel, petrel gigantea, holakoa izan daiteke. Putre baten antzerakoa, ez da, baina, bueno, ulertzeko. Eta holako putre bat, adibidez, enperadore kume bat jan nahi dunean, hauek borrokara sartzen dira. Eta esaten duzu, jo, ke animaus, zen holakoa dia, eh? Eta kumea handiagoa, baina bueno, hor daude, greskan. Orduan beti gustatzen zait, pues, beraiei pixkat ospea, ez, ematea. Azkenekoz, nola ez, zetazeoak edo baleak. Zetazeoak, nik beti pentsatu dut gu baino inteligentiagoa diala. Kasu honetan adibidez bikote bat zan, bestea hemen barruan egongo zan, eta pun, nik gora mastara igo nintzen, ez, ba, perspektiba polit bat hartzeko. Baleak guregana etortzen dira, gu motorrik gabe gaude, belez goaz bakarrik, eta guregana hurbiltzen dira isiltasunean kuriosidadez bete, eta bat-batean, metro bat baino gutxigoko luzeeran, hola mugitzen dira, eta holako begi batekin begiratzen zaituzte. Eta begi horrek inteligentzia asko daka. Begietara begiratzen zaitu. Ikusten duzu nola itsasontzi osoa ikusten dun, masta ikusten dun, pertsonak bakoitzeko begiratzen dun, denbora bat igarotzen du, igual 5 minutu igaro zuen bale justo honek, emeatzan. Eta, bueno, hor dago, zurekin isiltasunezko konbertsazio batekin, ez? Zein zara zu? Ez zaitut lehen ikusi. Zue bai kiskila jate dituzu, beraiek krila bakarrik jate dute. Ase dagonean, berriz uretara dijoa, eta badijoa. Animalien kontua hori da. Baina hau da baita ere gure rock and rollaren muina. Hemen espedizio gidak babesarekin trekking asko egiten ditugu. Gutxienez, 2 trekking 4 ordukoak trekking bakoitza. Zergatik egiten dugu hori? Lurralde asko eta asko kartografiatu gabe dagoelako. Eta orduan guk, bueno, tokiak mapeatu, laguntzen diogu kartografoei egiten, eta batzutan, limo pixkat ikusten dugu, zuek esango duzute, jo, limoa. Bueno, baina eske Antartidan limoa egotea oso oso berezia da, eta zonalde hori babestu egin behar da. Beste batzutan toki historikoak daude, eta toki historikoak adibidez, ni historialaria bezala, adibidez, British Antarctic Trust Heritageekin kolaborazioan monitorizazio bat egiten diet, ze estatuan dagoen, ea, ondo kontserbatu dan neguan, nola dagoen, edo ez, depende. Holako paisaia aurki dezakegu Antartidan. Batzutan Marte dirudi. Fosilez beteta dago. Ezin da ez da fosil bat hartu, zeren toki hori tratatu bat da, tratatu internazionalean bakarrik zientzialariak autorizazio berezi bat dakate, hara joateko eta fosilak aztertzeko, baina zuk lurzoruan aurki ditzazkezu fosil pilo. Ni eta teknologia. Eta nola bukatzen dugu beti bidai bat? Ba, spa batean bukatzeko toki egokia da. Hau da Deception Island. Hau South Shetland uharteetan dago, ez dago kontinentean, baizik eta pixka gorago, eta Santorini uhartea bezala, hau da Grezian Zikladetan dagoen uhartea bezala, sumendi bat daka, bizirik. Eztanda egin zuen, kaldera bat eratu zuen, eta hemen justo fumarolak ikus dezazkezute, eta 27, 30 gradutara dago ura. Baina, karo, hara sartzen baldin bazea, bat-batean ura -1 gradutara dago. Orduan hor daukagu festa antolatuta. Horrela normalian bukatzen dugu bidaia, erlaxazio pixka batekin, guk lan asko daukagu gidak gauzak antolatzen, report guztiak egiten, eta abar, eta abar. Baina, bueno, bisitariak ja jadanik mentalizatu egin behar dira. Zergatik? Zeren festa dator berriz, Ushuaiaraino bueltatu egin behar gea, eta Drake itsasartea gertatzen zaigu berriz gurutzatzeko. Eguraldi ona egiten duenean, jo, eguraldi onan da planazo. Epa, eguraldi ona, jo, ze ondo. Eguzkia hartzen, kubiertan igual hor kafetxoa hartzen, itsasoa begiratzen. Erderaz esaten den moduan, en mar calmada todos somos capitanes. Egoera honetan ez. Egoera honetan ez da planazo bat. Hau lavadora bat da. Lavadora bat bizitzea, astebete bat, rolling eta rolling. Hemen 6-7 metroko olatuak ziren, tripulazio profesionala bakarrik, baino, leheno bezala, ekaitz ostean gertatzen dira gauza politenak. Eta kasualidadez, ekaitz honen ostean lortu nun argirik bereziena argazkiak ateratzeko. Ez dago retokatuta. Ez dut behar. Ekaitzaren ostean, bat batean zerua, fa, zuz bete zan. Bela guztiak, gu beteta, gorriarekin, eta bakarrik hori igual igaro zuen 10 bat minutu. Pena merezi izan zuen ekaitz hori jasatea honengatik. Bestetik gustatuko litzaidake igual pasaiari bat edo beste batek egotea hemen eta bere iritzia ematea, zeren igual beste gauza bat esango zuen. Baina, bueno, ikusi ez dute gutxi gora behera nola bidaiatzen dugun, zer nolako ikerkuntzak egiten ditugu, eta gustatuko litzaidake azaltzea azken aldiz nola antolatzen dugun eta zer nolako, esaten dugun bezala, rock and rolla egiten dugu espedizio gidak. Nik uste dut argazkia oso esanguratsua dela, hau da nere beste kidea, Jordi, ordenagailuak, liburuak, Wildlife of the Falkland Island, kamera pila, kuadernoak, libretak, danetatik antolaketa zehatz, mehatz eta oso oso ona eduki behar dugu. Zergatik? Atal asko antolatu behar ditugulako. Alde batetik, monitorizazioa. Ni enkargatuta nago alde historikoaz, pixkat ikustea zer nolako jasangarritasuna dagoen, zer nolako degradazioa dagoen, hau da bale ehiztariak erabilitako 19. Txalupatxo bat. Eta, bueno, dana prestatu egin behar da. Bestetik, batzuk ez dute egiten, baina nik bai. Baletoki hortan, 19. mendean jende asko hil zan, hau hilerri bat da. Oraindik ez dago oso ondo ikertuta, gustatuko litzaidake, proiektu bat antolatzea horri buruz, baina hemen familia asko hil ziran, umeak barne. Hartzen zituzten, bereziki Estatu Batuetatik eta Ingalaterratik, eta eramaten zituzten, promesa batekin, ez? Lan kondizio hobeagoak, asko lan egingo da, baina diru asko irabaziko dezute. Behin Antartidaraino iritsi ondoren, ez zekan inongo zantzurikan promesa horiek betetzea, nora joango zea, nun ihes egingo duzu. Eta askok hil egin ziran esklabu moduan. Eta, nik uste dut, nahiz eta istorio itxusia izan, ez, gauza guztia kontatu behar diala. Gauza politiak eta baita ere gauza itxusiak, perspektiba orokor bat izateko. Segurtasuna, guretzat oso garrantzitsua da. Zergatik? Zeren gure bidaiariak mundu osotarikoak dira eta adin desberdinkoak eta forma fisiko desberdinekin. Orduan, ni ziurtatu behar dut, gazte osasuntsu bat segurtasunez, ibil dezakela, baina baita ere 60 urteko igual, pertsona ez hain osasuntsu batek ere bai. Orduan, segurtasuna asko landu behar dugu. Depende ze tokira goazen, adibidez hemen nere kideak, argazki bat atera zuen. Baina glaziarrak gurutzatzen ditugunean, ez dago tokirik, ez da denborarik argazkiak ateratzeko. Gaude, a mil ojos cual halcón. Gero azkenik, karo, bizitzarekin ez? Eta Antartida kontinentearekin bizi behar dugu. Argazki honetan gertatu zitzaidan bat-batean behe-lainoa tita batean ipini zala. Behe-laino estu, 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 estua. Eta galdu egin nintzen. Bueno, izotzen artean, bisitariak esanez, okei, okei, eta ni, sí, sí, super okei, dana. Nekin nun nenbilen, baino, bueno, orientazio formakuntza sendo bat daukat, banekien, denbora guztian non nenbilen, eta azkenean, oso ondo, arazorik gabe, bakarrik 15 minutu beranduago iritsi ginen itsasontzira. Beste argazki honetan, ikusteko, ez, egunerokotasun bizitza nolakoa den, iristen zarenean lurrera, Antartidara, briefing edo azalpen bat dakazute, derrigorrezkoa da. Ezin zeate hurbildu pinguinoetara, ezin zeate hurbildu foketara, ez zapaldu mesedez limoa dagoen tokian, ez hartu fosila, bueno, eta abar, eta abar, eta abar. Eta bat batean bisitari guztia barrezka zebiltzaten, eta argazkiak ateatzen. Eta nik buelta eman nun, eta kumetxo hori, zeren kume bat da, nere motxila jadanik ireki zun, eta burua sartuta zekan. Eta izan, kuskusiatzen. Claro, nik bronka bota nion eta hor damutu itxura daka, baino, horretan ikusten da, holako fauna ez dula inongo beldurrik gizakiarekin. Eta hori mantendu egin behar da. Alde batetik, pozik nago, zeren ez dute beldurrikan, beste aldetik tratadua eta kontinentearen babespena kentzen baldin bada, zeren bai Argentina, bai Txile, bai beste lurralde batzuk interes ekonomikoak dazkate Antartidan. Interes ekonomikoak aztertzen baldin badira, Antartidaren segurtasuna eta ekosistema osoa kaput egongo zon. Zeren Antartida oso fragila da. Nahiz eta oso arriskutsua dirudi eta oso solidoa, ez izotzarekin eta dana, benetazko ekosistema fragil, fragil bat daukagu gure artean. Eta mantendu eta babestu egin behar da. Ni eta teknologia. Azkenik, formakuntza. Guretzat, formakuntza oso garrantzitsua da. Nere kasuan, nabigantea eta historialaria naizenez, asko gustatzen zait, ikasle jadanik tripulanteak bisitariei, irakastea nabigazio astronomikoari buruz, zen nolako, esploratzaileak zebiltzaten, askotan laguntzen didate nire ikerkuntzetan, batzutan denbora daukat, ez asko, baina batzutan denbora daukat ikerkuntzak egiteko, nabigazio esperimentala, hau da, nola James Cook lortu zuen ozeano austral osoa tita batean, hilabeteak, baino tita batean dana deskubritzea, Polinesiako mapak nola kartografiatzen zituzten, Polinesiako mapa, bueno, hori beste hitzalde baterako gauza zoragarria dira. Eta hola, nik hitzaldiak ematen diet, eta itsasoarekin maitemintzen diet. Argazki hau asko gustatzen zait. Zergatik, zeren hau da antimaritimo, antibarkoko bisitari bat, nun gurekin egon ondoren itsasoaz maitemindu zan. Hainbeste maitemindu zan, nun nirekin ikasi zuen nabigazio astronomikoa, itsasoarekin maitemindu zan, marinela bihurtu zan, eta gero Europara etorri zan lan egitea voluntario gisa. Eta hori 42 urtekin. Horrekin zer esan nahi da, ja bukatzear, ez? Horrekin esan nahi dut Shackleton eredu gisa, talde lana dala benetan garrantzitsuena. Hau guztia jende askok antolatu dula, hau guztia zientzialari asko gaude hor barne, teknikari asko, nabigante asko, eta adibidez Shackleton bezala, 1914garren urtean, Endurance itsasontzia Weddell itsasoan ondoratu zanean, gu hor bertan egon gara, Weddell itsasoan, garai hortako itsasontzi batekin, eta lana, tripulazioaren lana, gauza bera zan. Shackleton, bueno, historian, Shackleton historian, eta beste esploratzailea beste hitzaldi baterako utzi beharko dugu, baino bakarrik ikusi nahi nun argazki hau, ez? 1914garrenkoa da, hau da James Caird botea, eta Ja azkenekoa erakutsiko dizuet, azkeneko argazkia, zeo zer modernoagoa. Hauek gu gara. Hauek gu gara Bark Europaren famili disfuntzionala, nun elkarrekin negar egin dugu, elkarrekin barre egin dugu, elkarrekin haserretu egin gera, elkarrekin lan gogorra egin dugu, eta niretzat hauekin benetan merezi du edozein abentura bizitzea. Eta ez, berdin zait pinguinoak, berdin zait Antartida, berdin zait Europa. Benetan pena merezi duena da jende honekin abenturak bizitzea. Mila esker. Bai, orain bai. Bueno, eskerrik asko Maria, hitzaldi bikain honengatik. Eta, bueno, orain zuen txanda da, galderak egiteko aukera daukazue. Mariari, kontatu dizkigun gauzen inguruan. Hor beste mikroa daukazue. Apa, asko gustatu zait eta nahiko nuke galdetu, azkenean bi bizitza dauzkazu, ez? Urazpikoa eta, bueno, uretakoa, baina gainean. Buzeo egin duzu zonalde hortan, ikusi duzu ere Antartika inguruan, zen pentsatzen dut, ez dakit korronteak txarrak izango diran, baina temperatura behintzat ez daka, hola ez da Karibean egotea bezala, ez? Osea, bertan ere pentsatzen dut egoeragatik eta egongo diala aurperatutako untzi asko, eta bueno, pues a ber, egin duzun holako espedizioren bat ur azpian egoteko. Bai, baino ezin dezaket ezer gehiago komentatu, zeren sentitzen dut, off the record nahi baldin baduzu, bai. Baino momentuz, IATO da International Antarctic Tour Operator Association, da enpresa guztiak Europan barne dago, obviamente, eta hor legediak egiten ditugu turismo sostenible bat eratzeko. Urperaketa gaur egun ez dago legislatuta. Orduan, bueno, pixkanaka goaz. Azkeneko legedia egin duguna, adibidez da, zenbat pertsona eraman lurrera aldi berean, ezin dezakegu eraman 50 pertsona baino gehiago, anbientea ez desestabilizatzeko adibidez, eta ROVak baita ere. Claro, azken finean zuk, bueno, teknologia berriarekin, ikusi behar duzu zer nolako argazkiak atera daitezkeen, zer nolako dronak adibidez oso garrantzitsua dira, erabaki dugu guztion artean momentuz debekatzea adibidez. Hurrengo atala urperaketa da, baina oraindik ez dugu ezer legedatu eta nik ez nahi esatea ezer, ez horregatikan esate dizut. Baina bai, desberdina da. Ikaragarria, baina desberdina da. Bueno, ba, nik bai aprobetxatuko dut galderaren bat egiteko. Hor aipatu duzu zuek, bai, joten zatenean, espedizioan zaudetenean, ba, monitorizazioak egiten dituzuela, erakundeentzako, hainbat erakundeentzako, ba, laginak eta hartzen dituzuela, edo kontatu iguzu pixkat hori, nola erakunde, porque azken finean, hori da enpresa bat, turismo sostenibleko espedizio bidaiak edo abentura bidaiak egiten dituenak, baina gero zuk aipatzen dituzunak ikerkuntza zentroak dira. Kontatu iguzu pixkat horren inguruan. Depende, adibidez, ni, hor hiru gida juten ginen. Bat da Richard Sinko, dokumentatzailea egin zuena, bera fotografo profesionala da, eta orduan argazki munduan, ez? Aritu zan bakarrik, argazki, txarlak eta argazki politak ateratzen eta irakasten, ez? Pertsonei nola egin. Gero Jordi dago, Jordi Kataluniakoa da, eta bera itsaspeko biologoa da. Eta gero ni historialaria naiz. Orduan, claro, biok dakagu, background, ez? Daukagu formakuntza zientifiko bat eta kontaktuak gure arloan, nik Jordiri laguntzen diot aginak hartzen eta abar, baina nik ez daukat, ez naiz biologoa, orduan ez ditut erakundeak ezagutzen eta abar. Adibidez, bea 10 urte igaro zituen, Universidad Magallanica, de Chilen. lanian. Orduan, laguntza behar dutenean eta abar, askotan gu konturatzen gea, ez? Ez daka oso garestia da lagin pare batzuk hartzea Antartidan, oso garestia. Bueno, gu juten gea urtero. Bai, egia da, bidaiariei esker bidaiak egiten ditugula, baino nahi dugu gehiago abarkatu. Orduan akordioak egiten ditugu, akordioak sinatu eta, bueno, ez, azaltzen digute zer nolako frogak egin nahi dituzten eta abar, eta abar, eta doain. Ahal degun moduan egiten dugu protokolo eta metodologia zientifiko batekin. Nere kasuan, nik historia eta ondarearekin lotura asko daukat, eta, bueno, Gran Bretainian eta beste estatu batzuetan laguntzen diet monitorizazioa, hau da, ikusten dosierrak zer nolako, historical site, hau da, toki historikoak dauden, ze kontserbazio egoeran dauden, ea turismoa eragin duen ala ez degradazioan, edota aldiz hobeagotu duten, zeren adibidez, historical site bat da Nordenskiölden kabainatxoa, hori kabainatxo bat da, Nordenskiöld Suediako, esploratzaile bat izan zan, eta beak, bueno, hara jun zan, kabainatxo bat eratu zuen, eta primeran dago kontserbatuta. Argentinakoak juten dira urtero ikustea. Holako akordioak egiten ditugu. Eta uste dut aurten lortzen baldin badugu berriz Antartidara joateko, bueno, COVID egoerarekin eta dana, aurten, tipo rob boia antzekoren bat, sartuko dugula uretara monitorizazio bat egiteko korrienteei buruz. Hori da proiektu handi bat eta itsasontzi asko daude hor sartuta, baina uste dut hortan gabiltzala. Eguneratu behar naiz hortan. Ez dago beste galderarik, nik badaukat bestela beste bat, eh? Lasai. Eta bertan Antartikan ere badaude ikerkuntza taldeak egoten direna urte osoan zehar. Badakazue beraiekin elkarremana edo zuek, daukazuenez zuen taldea mugatzen zeate, dazkazuen bi hiru site horiek, bisitatzea, edo badaukazue, ez dakit, porque badakit garaia daudela iristeko eta garaia joateko, porque izotzarengatik ete ez da egongo mugimendua nahi haina. Hori da. Orduan badakazue beraiekin ere hartu eman hori eta Bai, legediak esaten du, Antartikako tratatuak esaten du, bueno, lehendabizi, zuk ezin dezakezula inungo, laguntzarik jaso base horietatikan. Base horiek edo militarrak edo zientziarako daude. Eta ez daude, zuk zure itsasoarekin joateko eta arazo bat izateko eta zuri laguntzeko. Zeren dakate, beraien gotorlekua, beraien ubikazioa eta beraien lana. Baina egin dezakezuna da, beraiei deitu eta normalean atsegin handiz onartzen zaituzte eta beti urtero base bat edo bi bisitatzen dugu. Ikusteko nola bizi diren jendea hor, base askok eta askok geroz eta gehiago urte osoan zehar habitatuta daude. Eta adibidez, kanpaina honetan, base de Esperanza bisitatu genuen, Argentinakoa, urte osoan zehar bizitzen dira, militarrak eta zientzialariak. Eta han eskola dazkate, umeak dazkate, ospitaltxo bat, danetarik. Orduan, beraiek egiten dituzten, zientzia programak guk ez gea sartzen, gauza desberdina dira. Hori batzutan, bakoitzak duen Komite Polar Espainol, Scientific Committee of United States, depende ze komite zientzia daukaten, dazkate, akordio batzuk, beraien ikerkuntzak, beraien itsasontziak, gauza desberdina dira. Guk egiten dugu turismo sostenible alde batetik eta baita ere lagundu entitate eta fundazioekin, baina guk ez dugu ikerkuntza sendo bat programekin egiten baseekin. Alde batetik gu internazionala gealako eta zu basera bakarrik nazionala izan behar zea, zeren dana dira, claro, pues, historia asko daude ez, denena denez ez da inorena ez da ere, orduan hor politikan, arazoa daude. Eta gero, bueno, hara joten baldin bazea etorkizun batean edo, zein edaki, ez? Joan behar zea bai edo bai, base batea. Bernadski, Ukrainiakoa da. Bernadskiko basean dago Antartidan eratutako alkohol bakarra. Ez galdetu nola, baina Antartidako vodka bat egiten dute. Bernadski basean, ospitala baino lehen, taberna egin zuten. Ikaragarria da. Bakarrik hori esango dut. Bernaskin gertatzen dena, Bernaskin geratzen da. Beraz, ez dut ezer gehiago esango, baina geratu base horrekin. Bueno, ba, igual Bernaskiko bozkarekin, amaiera eman diezaiokegu hitzaldiari eskerrak berriro Maria, kontatu dizkiguzun gauza guztiengatik, eskerrak zuei ere etortzeagatikan, eta hala ere orain nahi duenantzako lehen aipatu dizuet, Maria eta hor atzean dauden kide guztioi konfinamenduak iaz, Ushuaian harrapatu zituzten eta, erabaki bat hartu behar izan zuten zer egin, eta beraien erabakia izan zan bertatikan Holandaraino, lehen esan dizueten bezala inongo eskalari gabe bueltatzea. Hori dena dokumental batean grabatu zuten, 15 minutu edo horrelako zer, edo 30. 30. Ordu erdiko dokumental bat da, polita, eta, bueno, ba, hemen guen jarriko dugu, geratu nahi duzuenantzako ikusteko. Bale? Eskerrik asko. Some 200,000 seafarers are stuck on ships because of the COVID-19 pandemic. They're not allowed to leave their vessels because of international travel restrictions. It means for seafarers to be stranded aboard because of a pandemic, not knowing when they can return home. No end in sight for crews still on board. Many are facing a seemingly endless life at sea. Due to the ongoing COVID-19 related lockdowns around the world, the crew of Bark Europa missed the chance to fly home from Argentina at the end of the Antarctic season. With ports around the world rapidly closing down under strict restrictions, they faced an uncertain future. The only port willing to accept the ship and the crew was Europa's home port Scheveningen in Netherlands, more than 10,000 nautical miles away. By the time we returned to Ushuaia from Antarctica, the COVID-19 situation has developed into a global world pandemic. Soon it became clear that the rest of the sailing season will be cancelled. After 10 days on anchor without being able to go ashore, we are slowly coming to terms with the possibility of long voyage to Europe. At this point, there were not that many options available to us, and after careful deliberation, the decision has been made to sail the ship home. On 27th of March 2020, Europa set sail. There is 19 of us on board from 12 different countries, all different ages, backgrounds and different experiences in life. All with a common underlying goal to bring Europa home. From captain to galley personnel, bosun and deckhands, our small society works like a living organism. We all share the love for the sea, the idea of freedom and adventure, and we all love sailing with Bark Europa. For a few, she's a sort of a second home. For others, a dream. For all, a treasure ship to sail. But for none, just a job. Europa is motoring in the Beagle Channel with a mandatory pilot at the helm. We are already setting sail to take advantage of the wind. It is a hard work and it requires a team effort. Some of us broke the sweat early on, while others got away with a much less demanding job. It's very hot. That's what she said. I've got one of these. Maybe you need to cramp. And then make sure that you go straight in from under the strand and it comes out under the strand as well, that it doesn't go like comes out somewhere in the middle. Nice. You have to eat it pretty fast. Almost done. This is the last coffee time with the sight of a land. We will have to wait almost 3 months to enjoy such an occasion again. As the sun is slowly dropping behind the horizon, Europa is getting closer to the mouth of the Beagle Channel. We say goodbye to pilot, and in a few moments we are on our own. At the 2 p.m. watch handover, we gather on the deck and discuss any important or less pressing matters that come up throughout the day. We get updates on the progress, weather forecast, and occasionally on the situation from the outside world. The spirits are high despite the seriousness of the task ahead of us. For us, this adventure is a celebration of life. This is something we will proudly talk about to relatives and friends back home over a glass of wine or pint of beer. Mama just killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, but now I'm gonna throw it all away. Mama. Didn't mean to make you cry. Thank you. Very beautiful. I just wrote it. I just wrote for you, Greg. You just wrote that? You wrote it. That was Más o menos. I didn't really hear it. Can you do it again? Secret but I crash in my mind whenever you are near. Getting deaf from the blind. Ricky. Good morning, Ricky. It's 24/7 breakfast time. All right, man. See you soon. Yep. Here on the sea, the priorities from the life ashore change. Everybody's getting into the groove, steering the ship through the high seas, working all together to sail Europa safe and sound to Netherlands. Sail handling is a part of our daily routine. We set and trim the sails, often take them away and furl them. Yards need to be braced, and there are always some ropes to pull and tie. We climb aloft, check and repair the rig, splice damaged lines, put chafing gear in place. The list of jobs is long. Europa is now sailing into a huge low-pressure system. The sea is getting rougher by the hour. The waves appear like mountain ranges with deep gorges and high peaks crashing with a great force over the deck. It is cold and everything is wet, including ourselves. The ship is heeling on its side and everybody is adapting to the life at the angle. The rough weather lasted for a few long days. Almost a full week of constant cold, wet gear, wind chill, swell and violently heeling ship. But also a few days of very fast sailing and significant progress. Eventually, the weather calms down and everybody enjoys the coffee time on a sunlit deck again. Join my wall. No, this is more peaceful. It's because of the Irish part of our family that we would always sing all together. It is common to think that life on the ship is boring. Nothing can be further from the truth. This is something that those who have never been at sea will never truly understand. The ship requires a constant maintenance. The scheduled shipyard period after the Antarctic season had to be cancelled. Some of that work has to be done by us whilst underway on this voyage. We renovate the interior and exterior of the ship. There is ongoing rust busting, grinding and chipping. Afterwards, everything has to be painted again. The battle against the rust never ends. Engineers are busy keeping engines, generators, pumps, fridges and freezers working round the clock. There is a never-ending flow of smaller jobs that need to be completed. The old lady requires a lot of attention, and attention she gets. One person carrying the person. Oh, yeah. We work day and night. Only on Sundays we allow ourselves some rest. During this long time at sea, we try to spice up the life on board every possible way and at least for a moment get our minds away from work. Birthday celebrations or even a marriage proposal were the perfect occasions for some fun. Fire. Yeah, then you have to blow them out. My flag's cool. Sounds cool. Okay. It is the sixth week at the sea. On May 5th, 2020, during the evening hours, we reached another milestone. We crossed the equator. Welcome in the Northern Hemisphere. For some of us, this was the first time, and such an event comes with a mandatory initiation rite, the famous equator crossing ceremony. Yeah, all the way on that one, and do the... Just going to jump in right here. Ah! Ah! The frequent lack of winds in the tropics slow down the progress. Some days the ship is standing still. The sails are hanging from the yards as there is not enough wind to fill them. We use these opportunities for a swim. A dip in the middle of the Atlantic with the kilometers of the sea beneath us is a thrill not to be missed. How many people can say they've done that? It is a welcome refreshment after the days of working under the scorching sun. We don't jump into the water only for fun. This is also an opportunity for a man overboard Gilles, one of the few we contact regularly on the ship. I'm here to rescue you! Okay. Yo. Just remain calm. I will save your life. Take up some slack. Okay, all the way. Can we bring him a bit more inward? Oh, she is inward. Yeah? He's alive! Lack of winds gives us an opportunity to work on sail maintenance. They get damaged easily in a severe weather conditions. Every sign of wear and tear has to be checked and repaired. Easy repairs are done aloft. More serious damage requires taking the sail down and fixing it on a deck. Sometimes a thread and needle by hand are sufficient. Other times a strong heavy-duty sewing machine is necessary. Cauliflower. The galley is the heart of a ship, and it is essential to a smooth operation on board. The galley team does a fantastic job keeping us happy and well fed, and luckily there is plenty of food. Cooking every day for that many weeks is not an easy task. To give the galley team a much needed time off, occasionally the rest of the crew took over the cooking responsibilities, and they did it in style. Está bien, muy bien, español. Un poquito. Sin carne. What? Sin carne. You go to church every day. Gracias. I love it. After every meal, we take rounds to clean the dishes. Everybody helps to aid a smooth operation. We clean the galley, scrub the floor, dispose of the garbage, refill the stocks from dry stores. The common spaces of the ship are also cleaned during the night. Several times a day, a fresh coffee is brewed. Almost every night we bake a fresh bread, while somebody from the morning watch prepares the breakfast. We are alone for weeks now. Only occasionally a lonely cargo ship passes by. Despite extreme remoteness and seclusion, the spirits are still high. We are all enjoying the natural beauty that surrounds us, taking comfort in still being able to hug each other. Especially the colorful sunsets with a can of cold beer are unforgettable. This is a setting that most people ashore caught in a coronavirus pandemic madness would envy. This is the life and feeling of freedom that we enjoy so much. Most of us stepped on board when pandemic wasn't a thing, and now we wonder what kind of world we will return to. As we are getting closer to our destination, the winds die down again. According to weather forecast, we wouldn't move for the next couple of days. Although the plan was to make this voyage entirely under sail, there is a deadline to keep and economic reasons to consider. For that reason, we decided to turn the engines on and attempt to reach an area with more favorable winds. Just driving in town, you idiot. And then the sea hit back again. The North Atlantic had another surprise in store for us, as if the ocean wanted to put us through one last test before reaching our destination. The wind is squealing, blowing with the speeds of 40 knots, gusting at 50. The ship is rocking and heeling as she battles with a swell. Sometimes she shakes to the core when hitting a rogue wave, but she prevails and continues to push forward. Once again, we are working completely drenched in the seawater. Hands are getting rough, worn down from pulling wet ropes regularly. This is the ever-changing nature of the ocean. One moment a purring cat, the next one a roaring beast. The severe weather pushed us closer to the continental shelf. Europa is definitely out of the open expanses of the ocean, and human activity can be seen all around. After all these days sailing the ship along the Atlantic, for one last time we gather on the deck. The land is at last in sight. It was the longest non-stop oceanic crossing that Europa has ever attempted. We never doubted her abilities or had any doubts in our readiness and experience to bring her home. We have fulfilled our duty, not because of the desire to break records, but because of necessity forced upon us by extraordinary circumstances. It is June 16th, 2020. After 82 days and over 10,000 nautical miles at sea, Bulk Europa is finally home. Ikusi dugun dokumental honen inguruan, nola bizitu zuten, bere esperientzia pertsonalki. Norbaitek zerbait nahi baldin badu galdetu. Nik ikusia neukan dokumentala ja, baina nahi nun pixka bat komentatzea Ekuadorea zeharkatzen dezutenean egiten dezuten erritual horren inguruan, aber kontatu dezakezun zer gehiago, zeren oso polita iruditu zitzaidan eta simbolikoa. Ez dakit, bai. Hori da Neptunoren bautismoa eta beti bezala egon behar zea kontatzeko zer gertatzen den, baino mitologia eta istorioak esaten du, zu behin gurutzatu ondoren Ekuadorra, xelbak batean bihurtzen zea, una espalda mojada, ez? Eta beraz Neptunoren erreinuan sartzen zeala. Ez baldin bazea xelbak bat, polliwog batean bihurtzen zea, hau da, un novato. Eta orduan, bueno, tradizioak esaten du Ekuadorra gurutzatzen dezunean, Neptuno eta bere kortea etorriko dala, eta froga batzuk pasa beharko dituzula xelbak batean bihurtzeko eta ja benetazko marinel batean bihurtzeko. Eta akordioa dago nun ezin dezakezu hitz egin, bueno, zeremonia honi buruz zer gertatzen den, eta gero, bai, marinel izen bat dakazu. Bai, Neptunok marinel izen bat dakazu eta orduan ja zuretzakoa da. Hori da. Bai. Baina ezin ez, bakarrik daki hortik pasa dan jendea, besteek ez dakite. Hori da. Ah, bale, bale. Bueno, orduan, Ekuadorrera joan beharko gea gurutzatzea jakiteko, ez? Bueno, ba, eskerrik asko, Maria, eskerrik asko zuei ere, bueno, teatikan.